Hori da Jaurlaritzak aurtengo egin beharrak egiteko duen dirua, 9.200 milioi euro. Joan zen urtean baino, 11,5 gutxiago da, 1.200 milioi gutxiago alegia. Halere gizarte beharrak gordetzeko konpromiso hartu du Jaurlaritzak. Osasun sailaren oinarrizko zerbitzuei eustea. Horixe da Jaurlaritzaren lehentasun nagusia. Osasuna, hezkuntza, gizarte laguntzak eta enplegu publikoari eusteko borondatea duela dio Erkorekak. Aurrekontu horien baitan, 5 milioi aurre ikusten ditu Jaurlaritzak Gasteizerako. Hiri ereduaz sendotzeko une erabakigarri bati egin behar dio aurre momentu honetan. Bozeramaileak ez dio hiritartasun kanona deitu nahi izan, baina kopuru hori bat dator Javier Maroto alkateak eta Gorka Urtaran jeltzaleak udalean hitzartutakoarekin. Bestalde, lehendakaria eragile ekonomikoekin izaten ari den hitzorduen ondoren, Jaurlaritzak laster enpresa txiki eta ertainentzako eta autonomoentzako diru funtsa onartuko duela aurreratu du bozeramaileak.